Kerman berri emaile. Apa, Haupa, ze, egunkari irakurtzen? bai, hala da. Eta ze, zarra berri ez da? Seguro deus interesgarri ez egarrera? Tira, nire interesgarria iruditzen zait. Eta zer dira, eguraldiari buruz egunkaria? Tira, hemen jartzen duenez, kostaldean euriak ari du gaur. Eskarra, barre aldengo dela. Bai, eskerrak. Eta asteburuan? Ze eguraldingo da asteburuan? Tira, astebururako haizea dabil. Bai kostaldean, bai barnealdean ere. Lastima. Lastima, bai. Tira, barkatuko didazu, Eta Kanariar irretan ze eguraldingo da? Zinliteke, Kanariar irletan sargoriari da, kitxo? Nahi alduzu zuk begiratu? Ez, ez zaik interesatzen euraldia, gaina ez dute inoiz asmatzen? Nola? Hene. Adi eguraldia adierazten duten esamoldeekin. Euriak ari du, astebururako haizea dabil, edota sargori ari da ez baitira egokiak. Horien tokian, euria ari du, astebururako haizea dakar, eta sargori dago esango dugu. Eta, ze ari zara irakurtzen? Ikerketa artikulu bat. Nazioarteko liskarretan eragiten dute... Horoskopoa irakurtzen ari altzara. Horoskopoa, ez ba? Nazioarte saileko albiste bat da? Antza denez, munduko biztanlegoak antzeko arazoak pairatzen ditu. Barkatu, ni Leonestan ere zeinuari buruz zer dioen jakin nahi nuen. Nik uste dut horoskoporik ez dakarrela egunkari honek. Irakurlegoaren gehiengoak ez zuen irakurtzen. Nik uste dut bakarrela horoskopoa. Hemen, Taurus, ez da? Ez, Leo. Lanari buruz zer dioen jakin nahi nuke, espaldi honetan bixot kezkatuten ari da. Ondo da, Leo, lana. Zure enpresako langilegoak kinkalarrian dago. Arazo ekonomiko ugari jasan. Hori asmatzen arraxa da, arazo ekonomiko indabiltza enpresa gehienek. Esan dizut horoskopoa tontakeria galanta dela. Houstongo unibertsitateko irakaslegoak ikerketa bat egin zuen. Eredu gisa unibertsitate bereko ikaslegoa hartuta. Eta... Tontakeria galanta dela. Nirearekin jarraituko dut orduan. Eta amodio hori buruz zer dio, horoskopoa? Nahi alduzu zuk zeuk begiratu. Ez. Ez egin interesatzen horoskopoa, gainera ez du inoiz asmatzen? Ezin liteke. Kontu zibili, langilego, ikaslego, edota irakaslego formekin. Jende multzoa ez lanbidea adierazten dut eta. Hortaz, irakaslegoak ikerketa bat egin zuen eta tankerakoak baztertu egingo ditugu. Horien ordez, hobe da, irakasleek ikerketa bat egin zuten eta mota horretakoak esatea. Tira, irakurriko dizut horoskopoa. Leo, ez da? Ez, Taurus. Baina lehen esan didazu Leo zinela. Jo, Taurus da nire anrearena eta hobe hori irakurtzen baldin baiazu. Dena den, gaur euria ingo duela esan diazu. Ezin liteke, hemen dio astebururako haizea dakarrela. Gaur euria dela kostaldean eta Kanariar irletan bero dagoela. Konforme? Entzit importa Kanariar irletan zeure alde egiten duan. Euri egiten baldin badu, etxeak ditugun ez telebista ikusten. Ez eta telebistago programazio zer dio? Orain telebista. Ea gaur gauea... Telebistan ere gaur egun ez dago deus. Ikusleek hautatzen dute azken finean telebistan zer jartzen duten. Izan ere, Houstongo unibertsitateko irakasleek ikerketa bat egin dute. Bertako ikasleak eredu hartuta, eta... Berdita, euraldi bero egiten baldin badu, kalean pasatzeko aprobetxatuko dut. Kanariar irletan dago bero. Hemen ez, Zeba kostatzen da gaur egun, egunkari doain eskuratzen. Gogaituta ikusi dugu gaur Kerman hainbeste galderarekin. Lehen zatian, eguraldi kontuak adierazteko hainbat esamolderekin kontu zibiltzeko ohartarazi zaituztegu. Hala, euria ari du, astebururako haizea dakar, edota bero dago esango dugu.
Euriak ari du, astebururako haizea dabil, eta bero egiten ari da txartzat emango ditugu. Bestalde, langilego, irakaslego edota ikaslego hitzak multzoak adierazteko desegokiak direla ikusi dugu. Hobeda, irakasleek ikerketa bat egin dute eta halakoak esatea. Irakaslegoak ikerketa bat egin du eta tankerakoak hortaz, baztertu egingo ditugu. Hauxe gaurko ikasgaia lagunok, zuek badakizue ezta? Honekin edo harekin, baina egin.